Hor kamarero zan, diputau, Jose. Honen egite. Honen egite, Jose kamarero, Da, akordetan az, garri hasi baino, 3 bat urte hori jau, neberi badoan, atxurkula pilen, honen zabiek, honen agitek, haitzekin agora bien. Da, ordo eruen diputau guen Jose kamarero duragon, haitzekin agora ben. Da, akordetan az, orduan estarti zamagizu, sarroken hasi jarre estarti dana, ez zegoen kaminorik. Da, arlo txekue, mendiola garai, arlotxeko bazarrikuek, eta berri altzoa benara. Datara kontue, niguko nago ezan 8 urte berazzi, da noe banixekun etxen, antxekun etxen ikusten, horren inaugurazioa arena. Horren txeia bien, haren inotzien atorri inedekena, kanpako maiziak eta horren txeia bi izan. Edurre gordetako. Bai, historia dukien areke, niakortan azorregaz, hori da gerra horrien, gerria aile burduko. Ez zeuken ez erik. Baina orduen, politiki hemen, orduen, nibe gaztinen, oso gaztinen txen, baina ez zeuen eolako zerik.